Ariketa honetan inekuazio sistemak ebatzi behar ditea. Inekuazio sistema bat, bakizuetala, bi edo inekuazio gehiago, eta helburua da kalkulatzea zeintzuk ekizak betxetzen dituzten inekuazio guztiak batera. Nengo duguna izango da, inekuazio bakoitza bere kontura ebatzi, eta soluzio biak elkarrekin ipinita, grafikoki, sistemaren soluzioak izango dira, soluzio bietan agertzen diren puntuak. Kasutan ditugu lehenengo mailako bi inekuazio, lehenengo biak oso errezak. Azten bagara, ebazten daukagu. Ekiza txikinago 7-3. Hau da, ekiza txikinago 4. Hau da soluzioa. Baina grafikoki markatzen badugu, daukagu 4 hemen, txikinagoa 4 baino ezkerraldeko guztia dira, eta 4 ez denez horren soluzioa, berdin 4 ezin dalako izan, hemen puntu zuri bat markatzen dugu. Bigarrenean, ekiza handiago do bardin bat geratzen da. Beraz, markatzen dugu hemen, bata, 4 baino ezkerraldeago dagoenez, bat hemen, eta handiagoak edo bardina dira, handiagoak hau edanak, eta bat aldenez izan, puntu baltza. Tarun, zeintzuk puntu daude soluzio bietan? Batetik, Laura oiazen guztiak. Bat bai dago bietan, beraz bat sartzen da, hau da, bat puntuan kotxetipin behar izango dugu, eta 4, behian, bigarren inekuazioaren soluzioa izan da ere, lehenengo inekuazioaren soluzioa ez denez, parentesi ipin behar dugu. Hau da, sistemaren soluzioa. Bigarren inekuazioa, engot pizkat berago jun, eta hemen ebatzi. Hemen. Zeran ingo dugu hau. Lehen esan duguna. Banan, ongo gara ebazte. Lehenengoa. Lehenengo mailako inekuazioetan, bi metodo desberdin alditugu aplikatu. Bat, ekuazioetan egiten dugun, hau da, bakantzea ekiz. Metodo horretan, azkenengo pausuan, ekiz kopuru negatibo bat agertzen bada, zenbaki negatibo hori bestaldera jun behar denez zatitzen, negatibo izan da, desberdintzaren ikurra buelta mon behar diogu, hau da, txikinago edo bardin bada, handiago edo bardin ipini, edo handiago bada, txikinago ipini. Edo, bigarren metodoa da, bigarren mailako inekuazioekin erabiltzen duguna. Hau da, zeroaz konparatuz, ebazten dugu ekuazioa berdin 0, orduan, zein got, lehenengoan erabilikot ekuazioaren metodoa, uratzeko geuk, hau da, ekiza bakantzarena, eta bigarrenean, engot bigarren mailako inekuazioetan erabiltzen duguna. Berdin dio zein erabiltzen da, orduan azten gara. Normalian, ekizak alde batera, zenbakiak bestera egiten dugu ez, lehenengo mailako ekuazioetan, beraz. 2x, ken 3x, txikinago, 5 gehi 3. Hau da, minus x txikinago 8. Minus x bada 8 baino txikinagoa, ekiza, hau da, zati minus bat egiten badugu, izango da, zeo zer minus 8 baino. Minusa zatitzen jundenez, zati minus bat egiten dugunez hemen, erdiko ikurrari buelta mon behar diogu. Beraz, ekiza handiago minus 8 izan behar da. Ulertuta? Eta hauze, markatzen dugu, minus 8 handiagoak hauek. Puntu zuria, zerraitik, hemen, bardin ez dalako agertzen. Minus 8 ez da horren soluzio bat. Orain, bigarrenaren metodoa.
Bigarrena, egingo dugu 0az konparatu zipini. Orduan, dana alde batera. 7x, ken 4x, gehi bat, ken 13, txikinago edo berdin 0. Hau daukagu, 3x, ken 12, txikinago edo berdin 0. Eta orain zer egiten dugu? Jakiteko noiz dan 3x ken 12ren balioa txikinago 0 baino, lehenengo kalkulatuko dugu nun dan 0, noiz dan 0. Beraz, aparte egingo dugu 3x ken 12 berdin 0. 3x berdin 12, x berdin lau. Eta orduan, marra baten, inbitzen dugu laua. Eta orain, hartzen dugu alde honetako puntu bat, eta beste honetako beste puntu bat. Lauaren ezkerraldeko bat, adibidez, 3, ordezten dugu hemen, eta emoten duen balioaren zeinua kokatuko dugu hemen gainean. Orduan, daukagu, 3 bider 3 bederatzi, ken 12 minus 3. Beraz, minus denez, hemen minus. Lau baina handiago dan bat, bost adibidez, bost bider 3, 15, 15 ken 12, 3. Positibo denez, plus hemen. Horrek esan nahi dau. Polinomioen balioa, 3x ken 12ren balioa, izango dela beti negatibo, lau baino txikiagoa dan puntuetan. Eta beti positibo, lau baino handiagoa dan puntuetan. Orduan, zeintzuk hartu behar ditugu? Hemen jartzen dago. Nahi dugu jakin, noiz dan polinomioa, 3x ken 12, txikinago edo berdin 0. Hau da, noiz dan edo negatibo edo 0. Etorten gara grafikora eta negatibo nundan, hemen. Eta 0, hemen. Hau da, bigarren inekuazioaren soluzioa. Orain zengo dugu, elkartuko ditugu biak, lau hemen dago, hau zedana da bigarrenarena, eta hau ze puntua sartzen da. Orain, zein da bien soluzioa? Zati guzti hau. Hau da, soluzioa izango da, minus 8tik laura. Minus 8 ez da sartzen goian lehenengo inekuazioko soluzioa ez dalako, eta laua bai sartzen da, beraz kortxete, bietan dagoelako. Hurrengo bideo baten, inekuazio sistema gehiagoengo ditu.